Munduko kaleak itxaropenez betea, irrintzien oihartzunak pizten elikadura buru jabetza, helburu den oinarria, ekoizletan eroslekin egindako usaria, olakoa da nekazaio, lotu nahi dugun herria. argia baita, argia baita. Bizitzan amaitzen da mundua. Jendea eta gauzenganako bere interes. Mundua bizitzak, mundua mugan bizitzak aldurak. Ideia sendo batek argitzen du Munduta herri bat da Euskal Herria, ez Espainia, ez Frantzia, ziren ostean kareatu, zabaldezagun Antzia. argia baita, gure bidea. Herri oso baten hitza, etorkizunaren giltza, eraiki dezagun zubi bat, askatasun. Hoy nosotras y nosotros no celebramos el Día de la Hispanidad. Hoy nosotras y nosotros celebramos el Día de los Derechos y la Libertad de Euskal Herria y de todos los pueblos del mundo. Gora munduko herri guztien askatasuna! Bidea.